Guretzako oso garrantzitsua da, hernaniarrek sagardoa beraiena sentitzen duten bezala, erremontea ere beraiena sentitzea, hala delako. Azkeneko 40 urtetan, jokatu dian txapelketa ofizial guztiak eta garrantzitsu guztiak, danak galarretan jokatu dira. Eta berez jokua Naparroan sortu arren 1907. Urtean, 70. Urtetikan gaur arte, hau izan du da, Hernani izan du da erremontearen lekua, ez? Eta beti esan izaten deu, galarreta dela erremontearen katedrala. Eta gure aldetikan, gustatuko litzaiguke, hernaniarrei erakustea zer dan beraiena, eta batez ere ezagutzea, hori da garrantzitsuena. Animatu eta ezagutu erremontea barrutik.